Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorri. Abenduak 11 dugu gaurkoa, orain dela 2 egun Durangoko azoka amaitu egin zen, atzo aipatu egin genuen moduan, eta joateko aukerarik izan ez baldin bazenuten, gaur eskainiko dizuegu zerbait eskuragai edo ikusgai egon zena, liburu bat, Tximeletak bizkarrean. Zehazki, autorea egilea gurekin egongo da eta ura liburua aurkeztu egingo du. Ugaitz Agirre du izena, bere lehendabiziko liburua da, eta esan bezala gero magazinaren bigarren zatian, elkarrizketaren tarte horretan, xehetasun guztiak emango dizkigu Agirrek. Horren aurretik gainontzeko edukiak betikoak, Iruñe herriko albisteak, Iruñe herriko agenda, efemerideak eta bar, has gaitezen. Europatik mugituko gara gaur. Hasteko 1728 urtean Italian, Napolesetik gertu, arkeologo talde batek Vesubio sumendiaren errautsek eta harriek estalitako Herkulano hiria aurkitu zuten. Pompeia hiria desagertu zen egun berean estali egin zen. 20. mendera pasako gara. 1983 urtean UNESCOk Doneiako hiria gizateriaren ondarea izendatu zuen. Egin dezagun aurrera egunkarietako azalak birpasatuz, Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian hurrengoa ipini dute. Aurtengo ikasturtean eskola jazarpen eta ziberbullyingeko 46 kasu erregistratu dira dagoeneko. Azaleko argazkian armadaren etorbidea ageri da. Azpian hurrengoa jartzen du. Asironek armadaren etorbidea kale izendegitik kendu du. Diario de Notiziasen txanda. Titular hau nabarmentzen da. Nafarroako ospitaleguneak bazkaltzeko eta afaltzeko 2 menuren artean aukeratzeko posibilidadea eskaintzen du. Azaleko irudiak Pedro Duque ministroa Iruñeko planetarioan erakusten du. Izenburu honek laguntzen du irudia. Goraipamena gure energia garbiari. Ea zer daukagun gara egunkarian. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Lakuak beste 10 egun ditu pentsio basuenak igotzeko. Azaleko argazkian Punta Galea Challenge surf lehiaketaren momentu bat agertzen da. Izenburu hau paratu dute gainean. Euskal surfaren ikuskizuna eta arrakasta Punta Galean. Hedabide euskaldunekin amaituko dugu, lehendabizi berri egunkarira joko dugu. Goikaldean iskin batean Teresa Mai ikusi dezakegu eta hurrengo izenburua ipini dute. Brexiterako itunaren bozketa gibelatu egin du Maik eta berme gehiago eskatu Europari. Horren azpian lerroburu nagusian pentsioak 823 euroraino osatzea eskaini du Lakuak. 858an nahi ditu EH Bilduk. Beherago azaleko argazkian Macron ikusi dezakegu, izenburu honekin dirua agindu du Macronek. Eta azpian iskin batetan beste berri bat. Abade bat salatu du Elizak 3 Andrez abusatzea egotzita. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Lehendabiziko berrian Lamanadako kideak ikusi ditzazkegu, ostegunean erabakiko du epaileak sexu abusu jarraituak egiteagatik zigortutakoak espetxaratzen dituen izenburupean. Eta ondoan beste 2 albiste edo berri. Izar Moreak zuhaitzean eraildako emakumeak gogoratzeko esaten du lehendabizikoak, eta horren azpian bardea bonbardatzen segitzeko Defentsa Ministerioak bikoiztu egin du diru partida.
ezagutzeko unea, has gaitezen. Abenduaren 30 arte Milagrosako edo Arrosadiako Zibiboxean, Ellas las mujeres en la historia de Pamplona edo beraiek Iruñeko emakumezkoen historia edo emakumezkoak Iruñeko historia hobe esan da. Liburuan oinarrituta dagoen erakusketa eskainiko da. Sarrera libre. Era berean gaur eta kasu honetan abenduaren 16 arte Kondestable Jauregian Araba Sarea emakume ikustezinak elkartasuna eta espioitza 1936tik 1957 urtera arte deritzon erakusketa ikusteko aukera izango da. Sarrera libre. Beste erakusketa bat Kondestablen eta baita abenduaren 16 arte ere. Memoria feministaren marruak izenburupean, kasu honetan baita aurrekoetan bezalaxe sarrera librea izango da. Honen harira, Kondestable Jauregian ere beste erakusketa ikusi daiteke 50 urte 1978tik 2018 bitarte karlismoa frankismoaren aurka izenburua duen erakusketaz ari gara. Abenduaren 16 arte iraungo du, honek ere aurrekoa bezalaxe eta sarrera librea. Gaur arratsaldeko 6etan bestalde Ingurumen Hezkuntzako Museoan tailer bat eskainiko da Eraiki zure Gabonetako apaingarriak izenburuarekin. Sarrera doakoa da, baina inskribatu beharra dago aldez aurretik. Izen emate hori 010 telefonoaren bitartez gauzatu daiteke. Ordu bat geroago, arratsaldeko 7etan Kondestable Jauregian, Olentzero ziklo gastrokulturalaren barne mahai inguru bat egingo da, ikatzezko sukaldaritza izenburupean. Horren inguruan izango da beraz, eta sarrera librea izango da. Ordu berean gaur, arratsaldeko 7etan Katakraken hitzaldi bat eskainiko da gazteleraz. Fascismo, guerra y patriarcado, subvertir valores dando la vuelta al edificio. Sarrera libre. Ordu erdi geroago Zibikanen eta Nafar Ateneoaren eskutik liburu aurkezpen bat burutuko da. Otto, la transición de la verdad. Amaitzeko arratsaldeko 8etan eta baita Nafar Ateneoa antolatuta ere, Iturramako Zibiboxean kontzertu bat entzuteko aukera izango da. Utxun Txalaparta eta Trio de Jazz taldeek eskainiko dute eta sarrera librea izango da. Albisteak, goazen Orkoiengo berriekin. Datorren astean ekintza ekonomikoen gaineko zerga borondate ordaintzeko epea akitu edo amaitu egingo da. Zehazki abenduaren 19an. Data horretatik aurrera abenduaren 19tik aitzin, ez baldin bada ordainketarik egin gainkargu bat aplikatuko da eta premiamendu bitartez burutuko da. Epe gehiago Orkoieni dagokionez. Kasu honetan, Gabonetan gauzatuko den aurrendako hiri kanpamenduan apuntatzeko. Abenduaren 24tik 31 bitarte burutuko da kanpamendua eta urtarrilaren 2tik 4. Bazkideek inskribaketa abenduaren 13tik hasita 18 bitarte gauzatu dezakete eta bazkideak ez diren hoiek abenduaren 19tik aurrera. Xehetasunak udalaren webgunean. Izan ere urtarrila gero eta gertuago dago. Urte berrian 2019an pentsatzeko garaia iritsi eginda. Orkoienen 2019ko lehendabiziko 3 hilabetea antolatzen dabiltzate eta horren ondorioz edo hori dela eta urtarrilaren 8an hasiko den igeriketa ikastaroan izena emateko epea datorre aste honetan ireki eginda atzo. Abenduaren 10ean izan zen eta 24 arte mantenduko da.
Honetaz gain, urtarrilaren 7tik eta urte bateko denboran edo epean, Mendikur Kirol espazioko kafetegia kudeatzeko aukera dago. Eskakizunak eta beharrezkoak diren dokumentu guztiak, eskaera orriak eta bar, udalaren webgunean aurkitu daitezke, eta abenduaren 21 arte aurkeztu daitezke. Informazio guztia esan bezala udalaren webgunean. Hori da guztia Orkoienen, ea zer daukagun Burlatan. Kasu honetan, Burlatan abenduaren 15ean herriko Burlatako kulturetxean eta arratsaldeko 8etan Txe Amerika deritzon ikuskizunaz disfrutatzeko aukera izango da. Emanaldiak Latinoamerikako musika eta erritmoak birpasatuko ditu. Sarrerak 2 euro balio du eta ez da eskainiko den gauza bakarra. Aurretik, heldu eta umeendako tailerrak gauzatuko dira, hango Latinoamerikako musikari buruzko gehiago jakiteko. Hori bai, parte hartzeko tailer hauetan aldez aurretik izena eman behar da. Horretarako, 6-6-6-78-72-12 zenbakira deitu daiteke edo diversidadabildua.burlada.es helbidera idatzi. Burlata alde batera utziz pasa gaitezen Berriobeitira. Berriobeitin gabonak ospatzen hasi egin dira. Atzotik eta bihar arte esate baterako herria euskarazko jostailu eta joko ezberdinak aurkezten ari da kulturetxean. Gurasoei gainera, honen inguruko jostailu eta joko hauen inguruko aholkularitza eskaintzen zaie, zalantzaren bat izanez gero argitzeko eta honela opari egoki bat aukeratzeko haien umeentzat, seme-alabentzat. Ez da ekintza bakarra, larun batean Mari Domingi Berriobeitiko kaleetatik ibiliko da, olentzerori idatzitako eskutitzak jasotzen edo biltzen. Egu berrietarako prestatu den agenda askoz luzeago eta zabalagoa da oraindik. Udalaren webgunean zintzilikatu egin da eta bertan beraz kontsultatu daiteke. Hemendik animatzen zaituztegu. Berriozarren txanda. Bihar abenduak 12 arratsaldeko 6etan musika eskolaren gabonetako kontzertuei edo kontzertu zikloari hasiera emango zaio. Herriko entzunaretoan gauzatuko dira emanaldi guztiak eta hauetaz disfrutatzeko egun berean saioa hasi baino ordu bat lehenago gonbidapena eskuratu edo txartela sarrera ahalko da. Hurrengo hitzordua abenduaren 17an izango da. Iruña herriko albisteekin amaitzeko goazen Iruña hirira. Nafarroako azkenengo erreginaren omenez, armadaren etorbideak Catalina de Foixaren etorbidea izena hartuko du. Monarka hau 1483 urtetik eta 1517 urtera arte egon zen Nafar tronoan eta Asironen hitzetan Nafarroako erreinuaren erregin bikainetako bat izan zen. Bihar asteazkenarekin izan ere arratsaldeko 7etan figura historiko honi buruzko hitzaldi bat eskainiko da Kondestable jauregian Aitor Pescador historialariaren eskutik. Oso interesgarria. Berri gehiago Iruñari dagokionez. Udalak azkenengo eraso sexista salatu egin du horren kontrako deklarazio baten onarpenaren bitartez. Testuan bortizkeria matxistaren aurkako jarrera argi eta garbi uzten du eta bai kasu honetako biktimari eta baita beste kasuetan ere indarkeriaren biktimak izan diren emakumezko guztiei babesa eskaintzen dio. Hiritarrei ere deia egiten zaie elkarretaratzeetan parte hartzeko egoera eta jarrera matxista hauek salatzeko. Bestalde gaur, abenduak 11 asteartea Joaquin Maia Musika Eskolak 2018ko kalejirari hasiera eman dio. 9 taldek hartuko dute parte aurten. Hezkuntza kontuekin jarraituz, lan heziketako xafla eta igeltsuzko aurrefabrikatuen ikasturte berri bat hasi egin da. Lan merkatuan sarbide bat aurkitzeko helburuarekin 15 ikasle ari dira parte hartzen.
Gaitasunak eta ezagupenak garatzearen harira abenduaren 17tik 19 bitarte Gaztediaren etxean burutuko den Gabonetako sukaldaritza osasuntsu eta ekonomikoari buruzko edo horren inguruko tailerretan apuntatzeko epea atzo astelehenarekin ireki zen. Inskribaketak 5 euro balio du eta 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago. Amaitzeko, gaur auzoen foroak bueltatuko dira Sanduzelaien gauzatuko den saio batekin. Auzoko ikastetxe publikoan izango da hitzordua arratsaldeko 6:30etan. Eta nahi duten hiritar guztientzat irekita egongo da, bai presentzialki eta baita online moduan ere erabaki.pamplona.es webgunearen bitartez. Tximeletak bizkarrean liburua ezagutuko dugu oraintxe bertan bere egilearen eskutik, Ugaitz Agirre, goazen. Pasaden astean Ugaitz Agirre Durangoko azokan izan zen bere lehendabiziko liburua Tximeletak bizkarrean aurkezten. Gaur Saloa Telebistan egingo du. Arratsaldeon, Ugaitz. Arratsaldeon. Ta ongi etorri. Eskerrik asko. Orduan esan dugun moduan lehendabiziko liburua Sus argitaletxearekin eta izan ere protagonista ere liburu bat idazten ari da istorioan. Bai, ez dakit, zan literatura hitz egiteko forma bat azkena, ezta? Idazle bati buruz idaztia. Bueno, beste gabe aida idazten bigarren eleberri bat, eleberri bat edo ipuin bat izan ziteke, baina eleberri bezala planteatuko dugu, ez dakigu bukaera arte ze izango den idatzeko duna, baizik eta hasieratik dakigu autobiografia bat idatzeko dula, ez beste ez formatutan, ez. Bueno, da erronka hori, autobiografia hori idazteko erronka, liburu osoan garatzen joango dana protagonistan aldetik. Baina hasieran blokeo bat dauka, ez? Eta zerbait gertatzen da? Bai, izango zen, igual dijoa pare bat urte, no segurtzen badien, baina pare bat 3 olako zerbait, nahi duna liburu bat idatzi, lehenengo bat idatzi zuen urte batzuk lehenago, eta gero nahi du beste bat, baina ez daki zeri buruz, ez daki zeri heldu, ez daki zer. Eta ja lehenengo kapitulotekan erabakitzen du autobiografia bat idaztea. Eta, karo, autobiografia bat idazteko norberak bere buruan esplorazio bat inberdu. Orduan zentzu batean, liburu guztia hori bihurtzen da. Beste delako aitzaki batzukin esploratuko ez zituen bere iraganeko gauza otxoko batzuk esploratzea iritsiz. Eta ez da erraza berarentzat? Ez, zentzu batean ihesaldi baten sartuta dago protagonista, eta bueno, ihesaldi baten baldin bazaude, ez duzu partitu zinen Tokio horta itzuli nahi, ez da? Bueno, hor dabil, buruko hortan orainaldia iragana, egon nahi duen tokila eta egon nahi ez duen tokilan artean. Orduan jauziak daude egituran ikusi daiteke hori bi denbora daudela, ez? Bai, daude, iruditzen zaite, bai bi denbora daudela, izango nitzakena orainaldia eta iragana, baina ez dalin oso ekibokatuta beti orainaldian kontatzen da. Iragana baldin badare orainaldian kontatzen da. Orduan da nolabait, oroitzapenak ditunean, nizatakit bokailo bat jaten nahi danean, edo zer gauza okurritzen zaion oroitzapen hoi, edo hoi baino horrek nola eragiten dion momentu hortan. Orduan, dijoazen morozen saltoka, baina orainaldian izango alima zan bezala. Baina bakizula kontuatzea saltoiek, denboran arteko saltoiek eta baita espazio arteko saltoak ere.
Hori espazioa bi herrialde edo herrialde ezberdinak daudelako, ez? Bai, gehien bat Europan kokatzen da, baina bai badago hasiera batean Italian dago, Florentzian, bera jatorriz katalana da, Gironella herrikoa, baina Bartzelonan ikasi zuen, master bat Dublinen uste dintzula, Parisen de ontzan bisita batzutan, Berlinen de konferentzia bat ematen du, orduan denbozten saltoka de joa toki batetik bestea, edo saltoka edo gan, kasik. Eta gero, karo, danak ez dira linealki ematen azkenean novela urtebeteko epean kokatzen da, 2012-2013 tarte hortan. Orduan, baita ere junberlu batzea, ateatzen da adibidez 78ko Paris, ateatzen da lehenago mende hasierakoa de bai, orduan baditu salto asko zentzu hortan. Nik uste bigarren kapitulan izenburua da bi espazio denbora, baina da azka 11 azken finean, ez da? Bai denbora aldetikan eta baita tokian aldetikan. Orduan, historikoki hori testu inguruak deskribatzen dituzu edo hori 78ko Parisa aipatu egin duzu, zuk ikasketa horiek dituzu, historia ikasi egin duzu. Bai, historia ikasiet eta gaina espezializatu edo master bat inun historia garekiden, zango zen azkenengo 2 mendetan. Orduan, hau bintzat azkenengo 20. mendean zentratzen da, eta izan azkenean helburuetako bat, ez da? Gogoeta bat itia historiai buruz, ez novela historiko bat idatzi, baizik eta han unibertsitatean ikasitakoi, pixkat publiko zabalagoi bati eskaini. Iruditzen zen behi gehatzen dela askotan akademian barrun eta hortekan ez da teatzen. Orduan, novela baten formatuan ez oso sakon, nahi duna gehiago sakondu. Gaur egun baliabideek izugarri dazkat, internet daka, liburutegitan ja eoze liburu dago kasik eskuragarri. Orduan, hemen gogoetatxo batzuk bota eta bakoitzak interesa baldin badu, sakondu ezala. Iruditzen zait. Orduan, lehendabizi, nahi hori izan zenuen, edo interes historiko hori eta hortik historioa sortu zen. Bai, gutxi gara, bazan, hasierako batian igual baizala paralelogo bat, ez da? Iraganeko historio bat eta orainaldiko historio bat eta paralelo jun gutxi gora bera. Baina, azkenean juntzan, esan dauna, idazle batek idazle bat idaztia batzutan klitxe bat bestela de bada, baina, erabili liburu bat idatzi zula historiai buruz edo danalakoa eta hori erabili juteko literatura eta historioa bera barilkatzen. Zuri betidanik gustatu egin zaizu idaztea edo? Bai esango nuke, hasieraten txikitan oso bilen bertsolaritza, bertso eskola bat zeon. Gehien bat itaien ituna zen bertso zarra kantatu eta bertso paper batzuk edo bestein. Orduan pixkat hortikan, eta gero ikastolan bertan bazoden urte batzutan edo bestetan literaturarekin lantzen ziren nizatakito ipuin bat idatzi bat dezu edo lerki bat edo beste. Eta azkenean gustatzen zaigun, gustatzen izatea izan, eta gero etorri izan DBH lauen olakun baten uzet Urruzuno Zaria bialdunun zabat, oletki bat, eta irabazle suertatu zen bestein batekin batea, eta horrek eman zizun azkenean motivazio bat azkenean, ze azkenean zaude edade adin antzeko jendiakin, eta esaten zu, ez naiz pertsona raro bat idazten duna 16 urtekin, pixkat ematen zu egoak askatzeko aukera hori, ezta? Eta hortikan segi, eta honta iritsi arte. Eta esan duzu orduan, idazle bat, zu idazle bat zara, idazle bati buruz idazten duena, baina gainera ere bera historia irakaslea da, zu bezalaxe. Hendik enaiz iritsi, nahiko nuke, baina historia ikasketekin esan nahi nuen, bai? Bai, historia ikasketak ikasitu eta gauda unibertsitateko irakasleetan, nahiko nuke, baina hori etorkizuna jutzeko jo elurizen gehan bai edo ez. Ezkenean, baita ere unibertsitateak ja ematen dizulako adibidez ikasleen aldetikan ez du zertan, baina pentsatzeko edo gogoeta egiteko gaitasun gehiago, orduan bai atatzen diala klaseak unibertsitatekoak, orduan ez da berdina hoi unibertsitateko klase bat edo batxilergoko klase bat edo DBH-ko klase bat. Orduan, aukera ematezun baita ere unibertsitateko mundu hori esplikatzeko edo bintzat
zertzela batzuk emateko aukera ematen zuen unibertsitateko irakasle izateak, eta bueno, baita ere ezaguna nolako. Adibidez, hasiera unibertsitatea da Florentziako unibertsitatea. Nik ez dakit bota ezagun Florentzia aukeratu baldin manuen Florentzian institutu batean edo DBH-ko maila hortan nola ze klaseko nola ematen dian, orduan unibertsitatekoa ezautzen non, orduan, hortikan. Bai, han izan zinelako ere. Bai, hoi da. Ez justu Florentzian, beste hiri baten ateatzen dana, bueno, mentzio egiten da hiria, Trieste, baino azkenean antzeko. Esan daiteke orduan ere zure kasuan pizkatxo bat autobiografia dagoela? Enuke esango, Enuke esango, ze azkenean jartzen ditun toki batzuk ezagunak zaizkitenak, baino bota ezagun Gironella ez dut ezagutzen, Bartzelona egun batzukola pasako nituen bizitza osoan zat, Parisen egun bat bakarrik pasat eta talare gauza Berlin ez dut ezagutzen. Zer, datakik, enaizena egon, eta egon naizen bakarra izango zen Trieste, ateatzen da zaguzitatik nola denbora, eta mentzio bakarrik egiten dut. Ez dut han kokatzen historia, orduan. Bai, naizan autobiografia guztiak kendu. Saran da protagonista eta haren autobiografia edo haren historio ez da oso konbentzionala zentzu batean, ez da egozenik gertatzea dagoen gauza bat hau dena, azkenean hau dena gertatu ezkeo ez dut uste oso san egongo zanik pertsona, baina bueno, azkenean kontra jartze guztiken, ez da esaten zeaten lagun batzuk, da azkenean bada pixkat erreala, bai da estatus badaka, unibertsitateko irakasle eta ikasketak burutu dituna, baina aldi berian edozein pertsona bezala mozkortzen da edo ez gauza, eta bai denak esplikatzen dira bai, orduan, bueno, kontraste guzti horiek gustatu zaizki eta nik uste realago de ikian dutela, fikzio guzti horren barrun, Bai, azkenean pertsonai aberatsa bat, ez? Bai, hori da, azkenean ez da zurluna klasak ematen ditu, gero bere itxuroi mantentzen du etxean, bestean, ez dakizek, ez... Gizakia da. Hoi da, eta batzutan goian da eta bestetan behian, eta kontrastotan jolasten du. Bai, autobiografiarena hori esan dugulako aman komunean zenbait gauza dituzuelako, baina egia da, azkenean beste adin bat dauka, ere emakumea da, katalana da, ere horrek badu zuretzat erronka bat izan alda? Bai, guztiz, azkenean pentsatu behar duen, bai irakurri ditutela teoria feministako testu dezente irakurri ditut, edo askotan klasetan eta hola irakurri arazi dizkiate, orduan lagun dizkiate baita irakasleen gogoetak eta beste. Baina, claro, azkenean zen beste pertsona bat sortu, beste pentsamendu bat, beste herrialde batekoa, orduan, antzekotasunak egon daitezke Euskal Herria, Katalunia, Euskal Herria, baina ez da berdina beste garai batean, justu transizioan garaian sortzen da, aparte emakumezkoa da, eta gauzak ikusiko lituzke nik ikusko ez nituzken bezala, orduan hori denak pentsatu inbert ditut, eta nolabait ondo reflejatu erreala izateko, zentzu hortan. Orduan, bai, erronka politia izan da, eta bueno, ustez, gaizki ez datea, eta jende gustatu zaio, orduan, gaizki ezken nengo. Orduan, iritziak jaso dituzu? Bai, ja daude batzuk eta esan dizutena, kontraste horiek zeatan, egoeretan, baita ere, eta esatez, ausarta ezta, ja hain perfil aldaketa handi jaiteko, baina bueno, ondo gaizki atea baldin bazan, ez baldin bagenuen nahi sakondu edo ez dakit, esplikatu ondo protagonistak momentu horretan sentitzen duna, etzan publikatuko, esango ziaten berridatzi, edo hau aldatu beharko litzateke, edo zat gauza. Baina, bueno, liburu neoteko, eta azkenean, zenbat liburu atako dia urtean euskaraz, ez da barbaridade bat. Orduan hor, aukera bat emateko eta postu bat iteatik historia honekin, nik uste hor,
gauzak ondo indian seinale dela. Eta zenbat denbora eman duzu hau prestatzen? Jarrita erreal izango zen 5 urte, gutxi gara era. Bueltatu nintzen Italiatik 2013 gutxi gara era, eta orduan, hor ja bueltatu nintzenean ja Garuinekana zerbait idatzi. Hasi nintzen orduan, idatzi genituen lehenengo zirriborro batzuk, imprimitu, irakurri, gainetikan idatzi, luzatu batzutan, luzatu bertzena baino gehiago, batzutan jakin hemendikan ez nuen joa eta parte utzi, ze karo, bitartean karrera bukatzen nahi nintzen, orduan zala grado mailerako lana, gero masterlan mailerako lana, ez dakize, aparte uzten dezu, azkenean zen hobi bezala, eta, bueno, jongonez pixkanaka edo gogoa dakatenien. Eta izan zen, urtean batian nola hartu nuen ja serio, lehenengo bi aldu nuen erenia, bai, printzipio batean, eta esan zaten, gomendio batzuk eman zizkiaten, eta, bueno, ja, gomendio horiekin segitu nuen, eta gero berriz banatu ostean argitaletxe ezberdinetan, zuzak behazko eman zian, eta danea 5 urte, gutxi gora bera, bota ezagun. Baina ez diala 5 urte izan, 5 urtetan jarri ordena hori aurrean edo kuaderno aurrean eta idatzi, ez. Ondia tartiak, askotan luzeak, igual urte bete, bai burun jakinda zer idatzi edo zer ez, baina beste gabe eta notak hartzen askotan. Hau importante izanik, honek balio dezake edo ez, eta bueno. Bai, 5 urte horietan ere idei berriak sortuko zirelako, adibidez, bai, edo liburu bat irakurtzen eta une historikoa hau edo ezakit. Claro, eta edo bai liburutan, edo bai gertatzen da neozer gauza. Badaude pasarte batzuk, nahi pertsonalki, ez igual nahi pertsonalki, baina nik ikusi ditutenak edo beste. Eta, claro, hori lehenengo bersioan etze honek dago behin hone iritsita, eta bai. Azkenean laguntzen zuen, pixka desvirtualizatzen dituzu, beste kontestu batean jartzen dituzu edo beste, eta bai, baina bai, hola azkenean danerikan hartu eta azkenean hau bat da. Eta ze momentutan esan zenuen nahiko, ja badut historioa eginda? Nik uste aurreko, ez honetan, ja ez dakit zortetan gauden. 2018 orain? Zortzi, 17ko haudan izango zen, hor lesan hartuko dut, ez dakit ustaila bukaera aldea eta hilabete bat hartu nuen, abuztu gala izango zen, eta hartuko dut eta bukatingo dut. Eta gero, ateakoa ana, eta hori izan zen, jora era. Liburua kokatuta dago 2012-2013, ez? Eta hori badu arrazoiren bat edo? Berez hasi zen, ni jo nintzen Italia 2012-2013 orduan zen erabiltzeko baita ere hango kontestua eta gero mantendu indat, ez dut aldatu. Zer askotan zen, momentu batzutan, nahi dut protagonistak 35 urte eukitzea. Orduan, jamuitzen baldin badet, 2012-tik bota ezagun 2014-ra, orduan, ja, jaiotze urtia izango zen, 2017-2019. Orduan beste gauza batzuk asko moitzen zian orduan esan hemen uzten dugu eta mantenduko dugu eta beste gabe. Bestela izango zen gauza asko moitzea azkenean datukin asko jolasten du, orduan ze urtetan zen tokin baten, gauza gertatu zen beste, orduan geratu zen hola eta orduko anekdota batzuk edo beste han gertatutakoak sartzen dira noiz edo noiz, eta jazta, beste gabe. Eta idazteko erari buruz, esan dugu hori garaiak deskribatzen direla eta deskribapenak nolakoak dira, zen nolako irudiak sortzen dituzu? Esango nuke, pixkat musikakin da asko jolasten dut. Orduan, bai erabiltzen dut orduko musika edo garai hori mentzio egiten dien kantak, adibidez, Pariseko matxinada guztiak gertatzen denean, hor daude 60ko kanta asko atatzen dira, baina baita ere, berriz Parisa bueltatzen denean, dago lotuta azkenean sarak daka barne mundu horrekin, baina
kafeteri batea juten da, 2012 izango zen, zorte zaten da, eta sonatzen du taberna batean All You Need Is Love Beatlesena, orduan baita ere erabil dezakezu Beatles 60 bueltatzeko, edo ez, eta bizkat, 60an, nizatakit Berlinen da honean, importante da Berlineko atlesia, horrekin lotura dakaten gauzak, pelikulak baita ere, orduan batzutan eszena, pelikula baten ikusten dezunak edo beste, sartzen dira, eta hola, gutxi gara era, enaiz oso konsiente izan aparte idaztako garaian gero kontatzeko, ez nuen holako gauzik espero de zertan preokupatu beharko nintzen, edo hau zeatik idazten duten, edo beste, hori gehiago izan da, ikasten joan izena edizio lanean, behin esan ziatenean bai, publikatuko dugu, baina indatorle edizio lana eta publituko dugu historia. Hor junez konsiente izaten hau zeatik idatzieten, hau zeatik ez, hor junez ikasten. Eta gauza batzu daude, ezakiten nahi zeba idatzituten, baina igual politiazian edo beste, eta hor gatu ja. Eta beste batzuk enden zuzenien. Erreferentzia kulturalak badaude orduan hori pelikulak esan duzuna? Eta daude asko gaina, asko. Musika asko dago, pelikuletako estenak de bai, esaldi bat edo beste sartuta. Literatura de agertzen da. Azkenean historia da guzti hori. Bai, azkenean eguneko dago momentu bat, adibidez, saltu nahi nun bai, batez gaina dalako nik goatzen dute telebista nola gauza honina. Daude justu Saran protagonistan aizpa eta etxea etxeko etxean telebista ikusten eta batean gertatzen da New Yorkeko atentatuan kontu guztia, esaten nikolako gauzak sartu nahi ditut, era batea edo bestea, telebista ikusten nahi dira eta batean notizik hau gertatu da. Eta bueno, holakoekin. Baina baita ere, eta hau dokumentazio lanakin edo, bazan kuriosidadez, justu zen aste hortan de bai, nola, cuéntame cómo pasó, baita ere orduan esplenatzen zen, orduan bilak lotu eta holako gauzak. Itxura ona, Bai, bueno, dazka esalta. Ez, oin dela aste pare bat, hori nintzen tuteratekan dituziaten irakurle taldea, eta pixkat esplikatzen da esaten zuten. Batzutan inbeste salto ezakizet, albuen ukibeltezula batzutan, ez kronologia bat, baina apunteak hartuta eta hau zein da, eta hau ze pertsonaiak de asko daude. Ez denbora guztien ateatzen dianak, baina igual momentu jakin batzutan batzuk relevantzia edo garrantzi gehiago dute. Orduan, esamentez dut, hau zein da, eta hau beste, eta bai, pertso batekin nola alboan apuntatuta, eta gau esaten, erreferentzi guztiek oso zaila dira bilatzen, orduan, baina horiek ez ulertuta ere irakurri daitekela liburua, eta ulertu. Eta hasieran esan duzuna, aipamenak egiten dituzu ez, eta gehiago jakin nahi duen horrek bilatzeko hori aukera du. Bai, eta hori editoriak behar esate ziren gaur egun, eta baita ere musikena eta hori dena dago pixka lotuta, ez da gaur egun zeinek ezin du oso badago jendia, noski, baina mugiko erratea eta saltu YouTubeen edo Spotifyen eta hor kantau eta jarri eta aitzen den bitartean irakurri, inleike. Baina azkenean ez da saiakera bat, ez da liburu historiko bat, baizik eta da novela bat. Orduan, jenei, ez zailo bat inporta, nizet dakit, zeinean arrazoiak lehenengo mundu gertatzeko, ez. Bat, o beste nebaldin bezu, zeharkako era batean sartu, oso ondo, baina bestela, hola, beta jauta ez du zentzurik. Hortako, beste liburu batzu daude, beste iturri batzu daude, eta hori eta jo. Baina hor usten duzu behintzat, hori ez, pizteko... Bai, azkenean, nizet dakit, momentu batean dago Berlineko adresi bira, norbaitek ez dalin badaki ze gertatu zen, sartzen da interneten eta momentu batean enteratuko da Berlineko adresian kontu guztiaz, baina ez dut esplikatuko justu ez dalin bada, nizet dakit konferentzi baten bat bada, aipatzen den zerbait. Hor beste gauzatuk aipatzen dira, baina
olako kontestutan, era batea literarioago edo beste batea, kontatuko zen baino. Eta kulturaren arira, sarreran aipatu egin dugu Durangoko azokan izan zinera pasaden astean. Zer moduz? Lehenengo aldia, esperientzia oso politia. Horrestanean jarri, noiz etortzen zen jendia, eta saltzen dituen besteen, niriak de bai, baina besteen liburak eta ondo, eta noiz hemen firmatu, eta guztua. Aurkezpenen genuen, beste idazle batzukin lehenengo kontaktuak eta eukin dituen, dana oso aberazgarri. Eta ere Susa argitaletxearekin elkarlana pentsatzen dut hori, nolakoa izan da zuretzat? Hasieran nik bi aldunun, bi aldunun momentun gaina zen, iazko Durangon bueltan zen, aste gutxi falta zen eta banekin Durangon bezperetan ez dizuet bai ez esango. Enekin baita ere zertzetot lehen gero, Gero gaina Susa momentu hortan zeon editore aldaketan, aurrekoak utzitezun, orduan berri bat aukeratzen eta bilatzen izan. Orduan, paso zen hilabete hola, nire gauzetan nion. Berdin zait, bai esaten maiate ondo eta ez esaten maiate igual. Eta urtarrila holako zauze izango zen, eta berri zidatzi zaten, hilabete edo hola izango zen bialdu nula, eta aber aldaketa ikin nion edo ez, jakiteko, momentu hortan hartuko zutela, eta bueno. Hartu zuten eta handikan pare bat aste 3 hilabete asko jota, naizela oso ondo gogoratzen, bialdu zuten mezuet eta baiezkoak. Oso pozik, baiezko esan dieta azkenian, izan garaia, eta handikan hilabete gutxi gora era hasiko ginen izango zena liburua egiten. Alegia hartu zer liburua izango nitzakena edo nire originala, eta zerrek balion, zerrek ez, hitzak aldatu, beste, kapitulo batzuk de aldatu ditu. Eta izan da, gutxi gora bera bi hilabeteko lan bat jarri eta pentsatu. Esaldi honek balio du, parrafo honek balio du, zer esan da honekin, zer besteakin, hau hobeto esplikatu eta ez, eta hola. Izan da, zentzu batean gorra, egon behar dezuten bauzen pentsatzen idatzizun guztia, eta atzutan nik parla iten nien, esate zuten nien, norbaitek adez, liburu baten, dabil idazlea hitz baten bila, ezakitzen aste bete hitz baten bila, eta nire bajatzen zuen, baina goazte ezak kontuatzen, ez honek esan nahi du hau, orduan bestea hobia da, eta errepikapena, den guztien ezen duzu esan, ezakizenek esan du, ez sinonimoa jarri betuzu, bestera batea azaldu berdezu, eta burei emateko, baina bueno, urrungo zerbait okurritzen baldin bazait, badakit, lana aurreratuko genuke, ez da hasi idazten eta segi, batzutan gatu behar da, pentsatu eta zerrek balion eta zerrek ez. Etorkizunean pentsatzen zabiltza orduan? Beste liburu batetan edo? Azkenean ideiak etorri iten dira beste ikan gabe. Ikusten duzu zerbait eta ez inspirazioa, baizik eta kaletik antzuaz eta ez dakiz ikusi duzu. Eta, bueno, honegan ingurun idatzi nezake edo beste. Eta badazka tola ideia batzuk, oraindik ez dutenak ez formik ez hartu, baina, bueno, hor daude eta denboran arabera ikusko du. Momentuz honetan zentratuta zaude. Hoi da. Bai. Naiztan nahiko astua dakaten, baina elkarrizketa guztiekin nahi naiz gogaratzen hau zegatik idatzen nun hau bestea eta... Ez dizut galdetu, baina orain galdetuko dizut, Tximeletak Bizkarrean izenburua nondik dator? Hasieran zen Tximeletak besteik gabe, eta pentsatu nun Bizkarrean eta ja jolasten duzu Tximeletak sabelean, nenpatez, Tximeletak Bizkarrean. Eta dago kanta bat Silvio Rodriguezena ematen dion nolait logika guztia honi. Baina zer dian esango baldin manu, berez zer esan nahi duen Tximeletak Bizkarrean, bere esan nahi, igual liburu erdia izorratuko nioke irakurgai. Orduan, bazpare utziko dugu hortan. Kuriosidadez hartu dezala eta jun.
deskubritzen zaldean tximeletako izkatlean. Eta esan nahi hori aurkitzeko, nun aurkitu dezakegu liburua? Bueno, pentsatzen dut, liburu denda dezentetan egon gara, gero interneten de bai, eta ja, usten dut. Bilatuko dugu. Hoi da, gaur egun bilatzea gauza, liburua gaina, interneten jarri eta esanete gaine zerbitzuak ona diala, eta bestela, herriko liburu denetan edo galdetu, eta ez dalin bado askotan enkarguz de kaltzaituzte. Bai, ederki, eskerrik asko Ugaitz gurekin egoteagatik. Zuri. Eta zorte hon. Eskerrik asko. Gero arte. Amaitutzat emango dugu gaurko saioa eta bihar jarrituko dugu bi elkarrizketekin eta eduki gehiagorekin egunero egiten edo eskaintzen dizuegun moduan. Orduan arratsalde ona izan, baita gau ona ere, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.